Bueno, aurten amagozgarren plazatik gaztetxera ospatuko dugu Mutrikun, eta bueno, pixkat bi helburu nagusikin edo sortzen den txapelketa da, alde batetik plazaik ez daken bertzolari xai edo bueno, gitxio, plazetan gitxio kantatzen bertzolari xai plaza bat ezkaintzeko aukeri emateu txapelketa honek, eta bestaldetik ba, jende gaztia edo gaztetxe munduko jendia bertso zaletzeko helburuarekin edo sortzen da. Eskualdian ikusi izan gaztien artian ez eguala hola bertso mugimendu handirik, eta pixkat hori erantzutera dat, horrez, autogestiotik eta autonomiatik ba, planteatu olako txapelketa bat, asamblearen arteko elkarlan batekin, eta hoiz, da, azkenean eskualdian zabaltzia hori, bertso mugimendua, eta horretan gabiz. Antolakuntza aldetik, ba, bueno, nik nire lehen gurtia dut, eta igual jokinek pixkatu beto daki, baino pixka bat egiten duguna da, koordinazio talde bat bezala sortu, asamblada bakoitzeko kide bat edo birekin, horiek batzen juten gera aste batzutan ziar, ba, txapelketa pixkate prestatzeko, eta gero bakoitza bere herriko zaioarekin arduratzen da, eta gero egitarau oso bat prestatzen da, txapelketaren egunerako, kasuntan Mutrikurako. Eta bueno, hori pixka da non artean egiten dugu. Bai, hori, azkenean herri bakoitza daka pixkat nahi dauen moduan saio antolatzeko ardura, afaria eta uta beste. Eta gero bai hori, ariketak eta saiatzen gara izaten fase bakoitzean antzerakoak. Da gero hori, azken egun bat antolatu, ba, txapelketari bukaera emateko, da, hoxe, goizien elkartu gara, poteua, trikipoteua, bertxopoteua eki dugu, da, ondo, bazkaltzen bederte mandezkue, da, hola, xe. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Finala si duya. Gemaren, Maiderren eta Plazati gaztetxearen izenean, hemen. Nik badut etxai bat debarra dena, debarra dena, debarra dena. Nik badut etxai bat debarra dena, izena du Antxon. Bera hemen ikusita arritu da gaurkoan jende anitz. Elegoke finalean antolatzen bera egon ez balitz. Nik badut etxai bat debarra dena, debarra dena, debarra dena. Nik badut etxai bat debarra dena, izena du Mane. Bere krestasik inori zenbat kaspa ta peluzak zintzilik. Monagilloak bezela obedago atzean ta isiek. Erruki Maider, Gema erruki, Gema zuen. Eskerragu sortu gintuenari, lane arra egin zuen. Lane arra egin zuen bai, saldegikin ez bezala. Sal dauka honek abizenean, ai, pena, gatzik ez duela. Eskerra Boio Kristo, gure faunaren bidartez hemen. Hemen. Eskerra zuri Gema, mai zeruan, mai zeruan,
mai zeruan kantari, honek aingeru plantak ditu bai, baina gero tarari. Beitsi, beitsi, aleluia, behingoagatik ondanelaro. Beitsi, beitsi, aleluia, finalean dago. Gure Hernaniko elikantukide mitiko, aurtengo ontan bidean galdu zaio Martiko. Berriro ere txapela naizta saiatu tinko, ez duzu jantziko. Beitsi, beitsi, aleluia, ez zarata eta ez guia. Eldu la finaleraino, nola ez dakigu baino. Fain. Kapela gal, jauzia. Arre ezazue eta jan guztiok ontatik. Hau, eroskin aspaldi erositako tortita data, kadukatu baino lehen jan behar dena. Artzazue eta edan guztiok ontatik. Hau nere gibelaren kaliza data. Zuentzat eta guztiontzat emango dizkigu zuen botuak ordaintzeko erabiliko dena. Gemak esana eskerrak zuri gema. San mutriku itxasertzean zaudena, txindoki baino enpinatu goa dena, zu aldapen erreinua, egin bedi gure naia, lehen txinta deban bezala mutrikunere, emaiguzu gaur desio dugun txapela, edo gutxinez parranda, ia txispan gaudeta kriston odola edan da, ta ez hauek tentaldira eraman, erabitez gure atzetik hemen. Zoazte jaunaren bakea, zuek bi nafar zeate. Aitorreko hain arte egunero ikustezoan ETB. Maik berriz inoiz ez. Naizu ona etorri zaren bulia eta karrasi. Maizuk etzen nuen ikusi oikasi. Beraz, deus galdu ez baino, deus ez irabazi. ETB-k endu dute pentsatu zekrazi, ta gazteleraz berri zenuen ikasi. Baikastea ez alda, Nafarron patua, elkartu elkartasunez nator barru ikutua. Naiztanei ez gustatu eiteben kantua, guta gutarrak eta pelota kontua. Txominenistekin nago emozionatua. Euskaldunok ez dugu nahi adina zorte, gainerazuk erantzun hau posible ote. Gobernu
infernuak bihurtzen gaitu monigote, inglesezko kateak horiek baitope, herriari hizkuntza kendu nahi diote. Babai arrazoi duzu, gobernuak kate, naiz aldatu gogoa, errita alkate. Telebista ez dut maite eta EITB bate, ta ez dut ikusiko hori denen kalte. Nafarroaren orena jartzen duten arte. Nafarroaren orena jartzeko ta punto, naiz espainiar batek ez du ulertuko. Euskararen alde gaur hain gaude gertuko, naiz euskararen iza, naiz ezabatzeko izan magina batruko, isilik behintzat ez gera geratuko. Isilik ezin egon zaigu azten, nola euskararen kontra gogor diren aspen. Beti gu kaltetuak eta baten baten errua izango da, jarraitzen dut joaten, nere aurrek Doraemon ikusi deza. Antxonek guta-gutarrak zaioako kastinean nahi dugun eta Beitxi lagunai eskaudio laguntzeko. Beitxi gorroto dugu olako programak. Antxon, zu hasitxa? Nire ilusioa ezin denez eten, esan zer jarri eta zer behar detenken, ze telebistan nahiko nuken ez nik irten, esan favorez Beitxi zer jantzi berdeten. Antxon hori entzun da, naukazu erreta, zuk orain erropari kenjozu arreta, utziara joatea ta etxera buelta, txurru batekin nahiko badaukagu eta. Baina kastina hasten denez pausuz pausu, tanik nolalakoak ez dituten usu, erderak ababenei zirt ta zart abusu, tain beste tontakeri nola ikeituzu. ETB-ren ustez da programa aparta, etika daukan ez ja albora lagata, Telecinco aldera behar dezu aparta, Gran Herman hortan diru gehiago badata.
frikisen alden horrek ematen du pena. Ta funtxean hori da barruan detena. Bertara joateko emango det dena. Ta uste dut hau dela bide azkarrena. Ustez bietarako nahikoa bertute, joateko laguntzeko aizen bat jardute. Eta zinez laguna launduko nizuke, baina ni joaten banaiz ni hartuko naute. Eli, hasieran aipatu duten bezala, kartzelako gaia izango da objektu bat. Eta bi bertzona esun doinu eta neurrian botatzeko gaia dau. Konpresa bat. Hilero reglarekin hainbeste burruka, baino elik daukanez batalla galduta. Hau ondo ezagutzet ezingo det uka, baino aska espaldiontan dabilkit aztuta. Ekologista kopa erabiltzen duta. Doainik dena inoiz ez tegun estraba, ta kanpora irten da etxen dena laga. Hau eman ezkero hartu egin beharrara, ta poltsikoan gorde behar bada espada. Ondo etortzen baita besterik espada. Bueno, eta aurtengo txapeldunak Aitor Zalegi eta Antxo Naizkurua. Entzun nikun finalak zekarskien sonak, gaur bildu dituenak debaldeko zonak. Aztuta nire poto bertzo txarta bromak, Aitor ederra zera aze bertso onak, merezi dezu eta zuri zorionak. Merezi dezu eta zuri zorionak. Antion ni aguantatzen ez meritu gutxi, bertzotan badakizu dezu erakutsi. Zure alboan pertsonak nola ezin luzi, neikoa dezute gaur bertsoa igurtzi. Orain erromeria plazara ez jauzi, eta badakizute ETV ikusi.
hain ondo hasi, ta ze desgrazi, maili ez degula guk irabazi. Bertan suizidatuko algera, edo zer gauza zukin batera. Kantuz astea, hola gozatuta jolastea, manestxo zer da irabaztea. Eta mutriku, zenbat meritu, biztanle majoak ere baditu. Zer galdu eta zer irabazi, giro honekin kontatzen hasi. Gure eskerra, zuen lanaren fruitu ederra, izan delako gure plazerra.